Gaur goizen guardi partenentatu geha, Altsasukoen auzian ondorioa edo resoluzioa eta azala, eta bi gazte 13 urteta, beste bi 12, beste bat 8, beste bat, burrada bateko sententzia bat dela, eta erabaki dugu Atxalden konzentrazio bat ditzea, gehien bat salaketa inmediato bat emateko egoerai lotxagarria dalgo pasatzen ari dana. Pasadana ez dela kasu isolatu bat, dela estatu konkretu batek, bere aparato poliziala eta juridikoa erabiliz dela, estatu burgesak, muitzean, zapaldu dian langileek eta sektore hortan muitzean gazte batzu indien, aplastamiento bat, dala ospa eta pixkat muitzeagatikan, 13 urte espetxeratzea, eta horren ingurun, horri erantzun bat emateko bentsat, jende aukera bat ematea komentatzen zen, eta, gure asmoa da, bintzat, komentatzea jendeai, olako egoerak errepikatuko diala, ez deula gain ditu etapa historikoan, nun derrepenteia, gizartea demokratizatuan, baizik eta, guendiken klasen arteko banaketa bat hor da hola, dara langilegoa eta burgesien artekoa, burgesiak botere daka ikustea, adibidez olako kasutan, nahi du nahiteko, pixkat muitzean gazte bati 13 urte espetxeratzeko, supuestamente por una pelea de bar y supuestamente por casi terrorismo, lotxagarria da, eta guk nahi duguna azpimartu olako egoerai aurrieteko hasi behar gehala ez bakarrikan indignazioa eta protesta inmediato hauek erabiltzen debai beharrezkoa dela aurpegi ateratzea gazte hauei. Beharrezkoa dela antolatzen hastea sistematikoki egunerokotasunen burukaitea, jorratzea lanildo batzuk sortzeko gaitasun bat, kapazitate erreal bat egoera honi aurriteko. Eta kapazitate erreal hau antolatuta artikulatzea pasapor, gure, hau da, zapalduon interes propioi erantzungo dien instituzio eta autoridade propio batzuk eraikitzen hastea. Dalako sistema bat, nun, está hecha la trampa eta bertan ez deun inoiz askatasunik lortuko. Orduan gaurkoan helburua zan batetikan elkartasuna adieraztea eta Altsasukoi aurpegi ateratzea hola esategatikan, nahiko genuke komentatu, horretako 3 gazte eta Julen Prado behasaineko gaztea beste manifestazio baten ondorioz auziperotazio duela eta gaur eta dela 22 urteko espetxe zigora. Ez da hain larria, penala ez da hain grabea, baina hala ere txapel berdinan barrun daude, elkartasuna da baientzako dijoa, komentatzea gaur Atxalden, hemen Tolosan kale nagusin dago kaleko eskola, dela zentro sozial bat, Tolosako gaztasemela okupa duzun, eta gaur egun eragile, gazte mugimenduko eragile desberdinak erabiltzeu, eta atea irikita genukagun, Atxalden gauden gure bilerak eta gure lan soziala egiten, hola esategatikan, eta etorri die 6 ertzain sartu die barruaino, oso modu violenton, identifikatu gaituzte denai, nun berez prozedura juridiko bat irikita daun, ez daun salaketa, ze Kutxabankena eta Kutxabankek ez daukan inongo arazoik, gu bertan oteko zezan, espazio bat hilda, zikina, utxa zeona, eta bindeu bizi berritu eta eman dio funtzio sozial bat, eta esan bezala logo gauzak sistematikamente seigoe pasatzen, egoera, hau da, klasen arteko banaketa bere hortan mantentzen bitarten. Orduan gu deitze dugu jendeai bai protestaitea, baina bai bihar egunerokotasunen sortzea gaitasun erreala olako gauzei aurreteko.